Eta Nerea ikertzaileak zarete. Urteak daramatzazue ikerketa batean. Diru iturri falta dela eta egoera prekarioan ari zarete lanean. Zuk, Aitor, ikerketa bertan behera utzi nahi duzu. Nereak amaitu arte jarraitu nahi du. Iruna Bertso, 8 ondian, Aitor hasita. Joanes. Amets eta Joanes, 55 urte dituzue. Herrian beti izan zarete oso aktiboak eta ekimen gehienen antolakuntzan parte hartu duzue. Azken aldian, lekuz kanpo sentitzen hasiak zarete. Amets, pauso bat atzera ematea erabaki duzu. Joanesek jarraitu egin nahi du. Iruna Bertso 8 ondian, Amets hasita. Alaia eta Maialen, denda bat duzue elkarrekin itsasertzean. Klima aldaketaren ondorioak gero eta nabarmenagoak dira zuenean. Zuk, Alaia, denda lekuz aldatu nahi duzu. Maialenek bertan jarraitu nahi du. Iruna Bertso 8 ondian, Alaia hasita. Sustrai eta Beñat 2 nerabe zarete. Eta astean zehar apustu makinetan jokatzeko ohitura duzue. Gaur ikastetxean ludopatiari buruzko hitzaldi bat eman dizuete. Zu, Sustrai, identifikatuta sentitu zara. Beñatez. Edo zurginak zareten. Zu, Aitor, ohartu zara Amets azken hilabeteetan ezkutuan kutxa bat egiten ari dela. Zertan dabilen galdetzea erabaki duzu, eta esan dizu bere hilkutxa egiten ari dela. Aspaldiko ezagunak zarete Nerea eta Joanes. Gaztetan ez zineten bat ere ondo konpontzen. Orain, zuen seme-alabak ikasgela berean daude eta oso lagunak dira. Denbora asko eman behar izaten duzu elkarrekin. Alaia eta Sustrai, Iruñeko erraldoiak dantzatzera animatu zineten, eta gaur da kalejiran aterako zareten lehenengo eguna. Alaia, elkarren aurrean dantzan ari zaretela, gero eta okertuago ikusten duzu Sustrai. Elkarrekin bazkaltzera joan diren 2 lagun zareten, Maialen eta Beñat. Maialen, Beñatek jaten hasi aurretik plater guztiei argazkia ateratzeko ohitura du. Postrea jaten hasi zarenean, Beñatek kargu hartu dizu, berak argazkia atera baino lehen jaten hasi zarelako. Puntuak erantzuteko gaia, musika taldeen itzulera. Eta honela dio lehenengo puntuak. Ertzainakek omen du bere azken bira. Puntuak erantzuteko gaia, Zaballa espetxeko bertso eskola. Eta lehenengo puntua, Zaballara iritsi da bertso eskola. Zuretzako puntuak erantzuteko gaia, politikariak. Eta lehenengo puntua, beti ibiltzen dira elkarri oiuka. Eta hauxe dezu 3 puntutarako gaia. Munduko improvisatzaileak. Eta lehenengo puntua, berezia da kantu improvisatua. Zuri tokatu zaizun gaia berriz, pentsioak. Hemen dezu lehenengo puntua. Gogor lan egin eta miseria jaso. Eta zuretzako gaia, Gabonetako argiak. Eta honela dio lehenengo puntuak. Hilabete aurretik
argiak piztuta. Puntuak erantzuteko, zuri tokatu zaizun gaia, gaztetxea. Eta honela dio lehenengo puntuak. Hamarkada askotan eginda borroka. Joanes 25 urteko semea eta Aitor ama zarete. Joanes, Aitor amak esan dizu banandu nahiko lukeela, baino ez duela bizitza berri bat bakarrik hasteko modurik. Nerea eta amets, neba arreba abeltzainak zareten. Orain arte, behien esnea enpresa bat saltzen zenioten. Nerea, ametsek proposatu dizu lan egiteko modua aldatzea eta esnekiak zuzenean saltzen hastea. 87ko belaunaldia. 25 urte eman dituzu kartzelan. Azken urteotan, zu preso sartu zintuztenean jaiogabe zegoen Alaia gazteak eskutitzak idatzi dizkizu. Duela gutxi aske geratu zinen. Gaur, kalean Alaia gerturatu zaizu esanez, bera dela eskutitzak idazten zizkizuna. Maialen eta Sustrai ospitale bateko bi zerbitzu buru zareten. Ez zaudete ados zuen agintari politikoen kudeaketarekin. Maialen, Sustraik proposatu dizu elkarrekin dimisioa aurkeztea. Eta honela dio ganbarako gaiak Aitor. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Hauxe duzue 10ko txikian kantatzeko gaia. Aitor gazte garaiko lagunen bazkaria antolatzen hasi zara. Alaiari deitu diozu izena eman dezan, baina pandemiaz geroztik jende askorekin elkartzeak deseroso sentiarazten duela errandizu. Erretiki bateko biztanleak zarete Nerea eta Maialen. Zuk Nerea 80 urte dituzu, Maialenek berriz 20. Azken hamarkadetan poliki-poliki herrian geroz eta biztanle gutxiago zarete. Hauxe duzue 10ko txikiko ariketarako egokitu zaizuen gaia. Sustrai gurasoa eta amets 14 urteko semea zarete. Sustrai, gaur ametsek 3 hileko honetan atera dituen notak erakutsi dizkizu. Orain arte ez bezala, nota txarrak atera ditu. Joanes bezeroa eta Beñat okindegiko langilea zarete. Joanes okindegira sartu eta zuzenean erdaraz eskatu duzu. Beñat langileak euskaraz erantzun dizu. Hauxe duzue puntutan egiteko gaia. Alaia eta Nerea bestaz besta janari azkarra saltzen duen furgoneta bat duzue. Gaur Iruñeko alde zaharrean jarri zarete. Goizeko 6 dira eta jendea hurbiltzen hasi zaizue. Hauxe duzue puntutan egiteko gaia. Maialen eta Aitor begiraleak zarete. Umeekin irtera bat egin duzue. 11:00koaren ordua ailegatu denean, kafe bat hartzera joan zarete, umeak parkean utzita. Bueltatu zaretenean, parkea hutsik dago eta umeak ez dira inondik ageri. Puntutan egiteko gaia. Amets eta Beñat, aeroportu batean egiten duzuelan, eskanerretik pasatzen den guztia ikuskatzen. Gaur ere, harrituta zaudete ikusten ari zaretenarekin. Hau da zuen gaia. Sustrai eta Joanes, lan vertikalak egiten dituen enpresa bateko langileak zarete. Bilboko Iberdrola dorreko leihoak kanpotik garbitzen ari zarete.